Ematen 2007tik aurrera berreskuratu ginduzen ohitura bi, ez? Bata ohitura religiosoa, esaten dana, San Valentinen irudi santu leku hemen Pidadeko ermitan, prozesio egiten dugu Elizatik ona, hori ohitura religiosoa, San Valentinen eguna ospatzeko, ez? Gure San Valentin ez da enamoratuan eguneko San Valentin famoso hori. Torturatua izan zen erromatarren bitartez, eta gero samea ebaki egin nintzen gure San Valentineri. Eta gero, 2007tik aurrera berreskuratu ginduen, ohitura bat kulturala esaten dana, ez? Zer berreskuratu ginduen bai? Artearen neurketa. Ja, 1998an landatu zen artea, oin egiten dugu beraren perimetroa lodierea neurtu, ez? Esaten dabe aspaldian, ez dala asko mejorau, mayordomoa datorrela, ta neurtu artea hau. Ze deskuidoan loditu bada, zentimetro bat 3 lau. Iguala bade barriak ere milagroren bat egin dau. Meza ostean, San Valentinen irudia Andramari parrokiatik Pidadeko ermitara prozezioan ekarri ondoren, gure aurrekoek 1999an, hau da gaur 75 urte, hasi eben ohituriari jarraipena emoten dutzegu. Eta emaitza honako hau da, 192 zentimetroko perimetroa dauka arteak. Eta gero, nire alboan dagoena da, itxatne atutxa, momentu honetan izango da, hemetik aurrera, maiordoma, hemeko inguruko maiordoma, Ibargueneko kofradikoa, eta zesan gure da maiordoma izatea, hemeko inguru guztiek, berak zaindu behar dauzela, eta harremanak aukin bader izenak udaletxeagaz, berak aukiko duzela, ez? Dosan du dau, bai. Ezen milimetro esan dozuaz? Azkenean, 6 milimetro. Milimetro hasi de, bai. Naure ama da, osea, que elegante zain du dau. Nada terren urtean gehiago hasiko da ondeño. Aurreko urtean 3 milimetro bakarrik loditu zen beste urtegaz konparote. 3 milimetro, eta urtean 6 milimetro, ez? Ohitura kuriosoa da, baina, bueno, gure ohitura bat, ez?